Inaiz Karrikondoko Robert, makean sortua eta makean egoki, eta guai erretretan bizi, etxeko gazteak laguntzen la hobeki, eta gara. Eskora errezta, mintzatzia, askida joitia, joan zintu gita, eskoraz mintza. Eta gero ikusten zu, badakin, ala ez dakin eskora, ez bani meaki. Giz batzu egan eskoraz, eta beste nahi frantzesez, beste bezala, eta ala. Eta nunai izan ziten, nunai, Baionan ala zu prefekturan lehenik eskoraz. Zer nahi zatximan duzu beti eskoldu matane. Ara? Beti bada, eskora nunai bada. Ba, egibuzalten, ba, izan gehilai bakantzetane, tximantuan eskoldunak. Eskoldunak nunai, eta fiek, eta izaite eskoldun. Beraz, nik eskora aldearekin bat egiten dut.